gure baiaratikoen pasauko dira hain importantiak dian infrastruktura honi guztiak, baina pasau ingo dira, ez diain geurekin kontauta. Eta Debagoienak nahi duena da, benetan Gipuzkoa jabetzea Gipuzkoarrak gazela. Nik usten dut eskualdea ahaztua gazela. Aralarreko kide Oxiel Elostarberekin berba egin dugu. Elgetako alkatea da bera. Elgeta herriaz eta Debagoien eskualdea saritu gara. Bereziki, azpiegituri buruz duen iritzia ezagutzeko. Abiera handiko trenaren auzia barne. Debagoienak nik uste gazela eskualde bat oso aberatza, baina benetan ahaztua gazela. Eta usten dut legealdi honetako erronketako bat, mentat Aralarreke batzar nagusitan ditzen dagoen formuletan da, gure eskualdia benetan kontuan hartzea, bai aurrekontuetan, bai eguneroko politiketan, ez da. Adibidez, autobusen kontua. Guk ez dakau trenik. Debagoienean ez dakau trenik. Uste gazela Gipuzkoako eskualde bakarra. Ez dakaula trenik. Herritarrak gura badu garraio publikoa erabiltzia, Gipuzkoako erakundiak, foru aldundiak, egin behar dau, argi eta garbi egoeraz jabetu, eta argi eta garbi apostu batein. Baina apostu garbi bat, Debagoienean sortu duen kulturia da kotxiana. Jendia da kotxia erabiltzera oitzu eta ez dakalako, eta ez dabalako euki garraioik, orduan, egunetik gabera bezuz aldatu beharro itxurak, eta helburu esan bida hemendik 10 urtera Debagoieneko herritarren zati handi banetat oitzuta egotia garraio publiko erabiltzea, baina horretarako inbidana da dirua inbertidu horretan. Euskal Herriak bidabala tren bat? Bai, bihar dau tren bat. Tren hori oinarritu biako zala on momentuan dagozen tren bidietan? Bai. Tren horrek igual herriz ez dabala gatu behar, baina bai baiaraz baiara? Bai. Tren modelo bat bidabala Euskal Herriak? Beste tren modelo bat? Ados, baina modelo hori ez da HT. Proiektu horri buruz esatotena da ez dala gure tren eredua. Baina ez da ez Aralarren tren eredua eta ez da bez Debagoienan tren eredua. Eta justo kruzia gure eskualdean dago. HT-ekin bidau hiriburua lotu eta beste eskualde guztiok tartekoak eta ahaztu. Eta bestetik HT-ekin bidau gure eskualdea txikitu. Eta HT-ekin bidau da kamioik esatara errepidetatik eta HT-ek ez dakiz onura ekarri bihotzan, hainbeste onura nada bezberbetan, baina ez dakiz zinendako izan bidadian horrek onurok. Desde luego, Debagoien darrondako ez dia izan bidar onurak, eta ez dut uste Gipuzkoa rondako eta Euskal Herritar rondako oro harbe onura dianik. Honez gain, Oxiel Elostarbeek Euskal Herriak bizi duen egoera zaila gainditzeko abertzalen arteko elkarlana ezinbestekoa dela azpimarratu digu. Nafarroa da abertzaliok, binguan, alkarri trastua gota biharrian, sortu duen formula estrategiko onena. Asko haitxik, nire ustez. Dadainona, lortzen gara bizela, edo alderdi sozialistak eta alderdi popularrak, edo bere sukursalak Nafarroan, indarrak batu izan behar dituela gu frenatzeko. Eta Nafarroa lortu bada Aralarrek indar, edo bere indarra Nafarroan, edo bere alderdi interesak Nafarroan albo batera lagadabalako, abertzaliok Nafarroan, eta Nafarroa eta Euskal Herrixan, nik ustutelako bi aldiak batu aldialak asunetan, baseo zein da egumenetan. Jakin bia du, pausuak emon biako zela poliki, baina emoten duen pausu bakoitza izan bidala zendua. Da paso sendo hori bakarri nire ustez elkarlan hanbidetik etorriko da. Eta elkarlan horretan bakoitza azten gazen momentuan bere aldetik, ez da oso gustora egongo dira, eta herritarrak gero eta kantzago, zenetako hortxega bizfaiatzen. Urtetan defenditu bide sobiranistan aldeko apostua inbiu elkarlan hanbidetik. Da usten dotor, Lizarra Garazi non zala, punta bat, ez? Danok alkarrekin soberanian alde. Baina, Lizarra Garazik, abanguardia militarrak, bialdu zaban lekura, eta zein jarraitzu dago soberanian alde lanian? Hain handi baten Ibarretxek. Eta zeinek hartu dago benetan gidaritza? Horrena, Eskerra Abertzaleak ez, Eskerra Abertzaleak ze proposatuta honi herrixea independente izateko? Kalean kartelak ipintzea, Eskerra Abertzale, Batasunako ordezkatzen dagoen Eskerra Abertzaleak. Ipini genke independente, genke 20 ekitaldi. Dakan indarraken ze proposatuta, ze ekimen? Zein edaka ekimen hain momentuan? Ekimena egon behar litzake, legian alde agertu ginen danon aldetik.